Arrotasunaren eguna iritsi da. LGTBIQ+ kolektiboaren pertsonen eskubideak aldarrikatzeko urteko hitzordu garrantzitsuena. Eta azken garaietan aurrera pauso asko eman diren arren, eskuina eta eskuin muturreko gorakadatik onartutako eskubide horiek arriskuan daude. Mehatxu horri nola aurregin eta aurratsak ematen jarraitzeko zer egin behar den galdetu dugu kalean. Zer eskatzen du herriak? Ospatu eta borrokatu beharko genuke, ez bakarrik ospatu, bai, bueno, ba, aniztasuna ospatu egin behar delako, ez? Eta ba, postatzunetik egitea garrantzitsua da, baina aldi berean borroka egun bat dela ez dugu ahaztu behar. Porque es algo que se debería de normalizar y que la gente lo vea como algo normal, natural. Denon eskubideak babestu behar dira, izan ala ez izan partaide. Espazio seguruetan, ba, ez, baina kaletan eta instituzionalki homofobia bizitzen da. Nik uste barnean, familia arloan, igual naiz eta ez errez esan oraindik ere, ba, guraso edo aitona monei ez ebei, pues oraindik ere asko gustatzaiela, ba, ezakit, ez SM trans bat ukitzea onartzea edo homosexuala edo dena delako. Orduan uste dut oraindik barneratua dugula LGTBI-fobia handi bat. Oraindik badago eta oraindik borrokatu behar da, horregatik importantea da parte hartzea eta babestea eta segitzea. Dices cosas que no te estás dando cuenta de que estás haciendo y luego dices, joe, pues igual sí que me pasa o he dicho algo que no venía muy a cuento, no sé qué. Aunque también hay gente que lo admite, que dice esas cosas y les dan igual. Pues batez ere, beraien diskurtsoaren kontra argudioak bota eta bota eta bota. Beraiek zaborra botatzen dute, pues, plastikoa jasotzen dugun bezala, pues, jaso behar dugu beraien argudioa. Eta batez ere, argudio horik apenas ez dute. Egiten dutena da, zalantzak zabaldu eta beste. Eta orduan guk ziurtasuna zabaldut. Pues intentando convencerles y argumentando bien. Kalean ikusgarriak izaten, ez, borrokan jarraitzen, geroz eta, bueno, ba, deialdietan parte hartzen, eta kolektibo honi ere gure laguntzeko prestutasuna erakusten, eta batez ere, ba, kontzientzia lantzen, ez. Que salgáis a la calle naturalmente, sin vergüenza de nada y sin miedo de nada. Pues animatzen dut jende guztiak parte hartzeko eta ea festa polit bat lortzen dugun. Ba, dibertsitatea eskubide bat dela. Ba, gora aniztasuna, gora identitate disidente guztiak eta gora maitasuna.